Mari eta Bizkaiko jauna. Euskal Herriko mitilogia. Lopez Arokoa Bizkaiko jauna zen 14. mendean. Ehiztari porrokatua zen, eta altzuen guztietan ateratzen zen basurde edo beste tiztiaren baten bila. Izan ere, garai hartan, horrelako animaliez beteak baitzeuden gure hemendiak. Egun batean, piezagun baten atzetik zebilela, emakume bat ikusi zuen aizfaten gainean kantari. Guztiz ahoz zoragarria zuen eta Don Diegori garen jabea ezagutzeko gogo bizia egin zitzaion. Hala, harengana hurbildu zen. Bere bizi guztian ez zuen horren emakume ederrik ezagutu. Garaia eta dotorea zen, larruazal zurileunekoa. Haren begi beltz sakonek ontrastasun bizia egiten zuten ia lurreraino iristen zitzaion ile urre kolorekoarekin. Urrez borratutako soineko berde bat zeraman eta kopetan zinta bat, urrezkoa ura ere. Hainbeste, trainoko tistira zuen emakume hark non itxuan maite mindu baitzen Don Diego. No zara? Galdetu zion. Hanbotoko dama, erantzun zion hark. Zu hanbotoko dama zarenez eta ni Bizkaiko jauna, nahi alduzu nirekin ezkondu? Damak